Hori da, azkenean igual basoaz jantzi estu bategaz, laburre eta eskoteagaz, lehenengo komentarioa da izango da, ez que vas provokando. Ja, ez que, zer, niri gustatzen baiate lan jantztea, noa inor provoketan, noa niri gustatzen jatelako lan jantzitea. Urte baino hori joer behan beti galtzu, no, ondo, ez dakiz ez da larrei, zango hostia eso zer. Azkenean nik uste torre komentarioak duzela sobran. Ez dire egon behar, baina... Azkenean zu jantzi biza kursu moduen, baina azkenean gizarteak apurret. Hori da. Nik uste mutik ez dira galitzen horren artean. Ez zango hostia eso zer, ba ez. Guk bai izaten dugu normalean. Uste dauzela moduek eta moduek zugana hurbiltzeko, azken badator mutileto neska bat berdin da, zugana, zelan deko zizena, ez dakiz zer, baina badator ja zugana, ez dakiz zer guapa, hor ja botatutxu batxera. Baina jenteari kostetan jako askotan ulertzea, ezetz, eta bai, no seke, eta 8 bider galdetzen dutzu, eta esatezu ezetz, eta ez. Jarraitzen da huri, igual urrengoan izango duzte baietz, baina eske da ezetz. Eta gainera batzutan inbente da rosuzo zer, lan, eske deko nobioa edo, joan banaz komunera, ezin dut nire lagume dautxartu eta joan behar naz. Neskak esaten da huri beti, pentsetan da hurieran kontrakoa. Eske ez. Hori da, ez horri da. Eske da kriston gezur. Zaten ezet da ezet, eta gira zaten txut hogei bider ez dut esan baten. Eta 21 ez dut esango baietz. Eta joe, baina ez provoka. Gara nabil provoketan, nabil egiten dantza nik urotelako. Eta nire uste dainatelako hori da, eske azkenan ez dut egiten dantza zuretzat. Nire indela gitzi pasaiaten justu hemen joan ginenan Salamankara, eta joatea komunera, baina pasada bat, igual pasetan zinen, ikutzetzuen eperdia, giretan zinen eta inor esan, de repente, rabia, impotencia, ezin zara joan taberna oso baten kontra. Ezin zara zu, eta jo nien hasi zen, eta orduen zu, eta ni bez, eta joe, ba. Eta azkenan hori da, ikutzea zure permiso barik dalo, ez que zetan sabiz, tio. Baeko zu, gure baztuzu ikutu, etorri gana eta... Etorri ondo. Hori da, etorri ondo. Eta nik ikusiko dut gure badodan edo ez. Hori da. Joatea zu eta mundu guztiak ikutzea zure gorputxe ezuk ez eskatu barik dalo gure joan amendik. Ez azkenan zan, nau super inkomoda eta ni etorri naz ondo pasetan.